Pijama marradunez jantzitako mutikoa. Arratsalde batean, eskolatik etxeratu zelarik, harrituta geratu zen Bruno, bere gelan aurkitu zelako Maria, familiako neskamea. Zutik, armairutik, gauza guztiak ateratzen ari zitzaiola. Bruno eta bere familia Berlin bizi ziren. Gretel bere arreba, ama eta aita. Denbora pasala, Brunoren gurasoak haien bizilekoa utzi behar zutela erabaki zuten, aitaren lanarengatik, eta hautsbitzera etxaldatu ziren. Brunok, behin eta berriz, bere buruari esaten zion, ez zitzaiola bere oraingo bizilekoa gustatzen. Horrexegatik, etxearen inguruko zelaietan bilaketa bat hasi zuen. Azkenean, hesi bat aurkitu zuen. Hesiaren bestaldean, pijama marradunaz jantzitako mutiko bat zegoen, Xmuel izenekoa. Denbora pasala, Bruno eta Xmuel lagun minak bihurtu ziren. Egunero, Bruno, Xmuelen gana gerturatzen zen, eta batzuetan janaria eramaten zion, nahiko ahul ikusten zuelako. Xmuel, oso espertua zegoenez, ideia bat eduki zuen. Ideia hori, Brunok hesiaren bestaldera pasatzea zen, biak elkarrekin ahal izateko. Brunori ideia zoragarria iruditu zitzaion, bestaldea ikertzeko eta Xmuelekin jolasteko.